Bueno, oraingo honetan ispiluen ekuazioa eta handipena ikusiko dugu. Hau da, grafikoki ispilu esferikoetan egin duguna. Ispilu hauek matematikoki ere erabil ditzakegu. Hau da, grafikoki lortu dugun objektuaren irudia baita matematikoki lortuko dugu. Non, tamainoa eta izaera ikusiko ditugu matematikoki. Horretarako, hemen daukagun hauze, bai, ispiluen ekuazioa eta handipena. Hasi naiz hemen ispilu aur batekin, eta jarriko ditugu ispilu honen puntu bereziak, hau da, hauek dira, zentrua, fokoa, eta ispiluaren zentrua. Bai, zentru optikoa, bueno, igual fokoa hobeto pintzen badugu bere tokian, igual hobeto. Vale. Orduan, orain egingo duguna izango da, objektu bat jarri, bai? Objektua, eta gogoratuko ditugu erabili ditugun izpiak. Izpiak, paraxial hartuko dugu, hemendik pasatzen dena, eta gero fokutik pasatzen dena. Ondoren, fokutik eta objektutik pasatzen direnak, ez da oso zuzen atera, baina, hemendik aterako zaigu horrelako zerbait. Bai? Beraz, gure irudia hauzi izango da. Irudia hemen. Eta orain ikusi behar ditugu hemen agertuko diren distantziak. Eta distantziak izango dira orain adieraziko ditugunak. Alde batetik, non dago objektua? Hemen. Objektua hemen dago. Beraz, distantzia hau hemen dikona hau S izango da. Irudia agertu zaigu puntu honetan. Distantzia hau zentru optikoraino dagoen distantzia hau S' izango da. Bai? Eta azkenik hemen ikusiko ditugun beste bi distantziak izango dira. Fokua dagoen distantzia, hauze, F, eta azkenik objektuaren tamainoa, I, eta irudiaren tamainoa, I'. Beraz, ikusten dugunez, bost distantzia ditugu. S eta S' objektua eta irudiaren posizioak izango dira. Posizioak S eta S'. Tamainoak I eta I'. Eta foku distantzia F. Beraz, objektuari dagokiona S eta I dira, eta irudiari dagozkionak S' eta I' dira. Foku distantzia F. Orduan, distantzia hauek kontuan izanik, beste zerbait kontuan izan behar dugu. Eta izango dira, hain zuzen, izango dira ikurrak. Ikurrak hartzen badugu, berriro, ispilua, oso ondo atera zait, eta berriro ardatze pintzen badiogu, hemen ikusiko ditugun distantziak, hemen dikona positiboak izango dira, eta hemen dikona negatiboak. Eta
gorantza daudenak positiboak, beherantza daudenak negatiboak. Honek ze esan nahi du? Honek esan nahi du S beti negatibo izango dela. Zergatik beti eskerrean egongo delako. Alde honetan egongo delako S. Beraz, hori beti negatibo izango da. Bestetik, S' batzuetan negatibo izango da, hemen egin dugun adibidean bezala, hemen S' negatibo atera zaigu eskerrean agertzen zelako, baina batzuetan ere positibo izango da. Vale? Eta ikusi dugunez ere, aurreko kasuan, I positibo izango da, gorantza ipintzen badugu, I' berantza ateratzen bazaigu, negatibo izango litzateke. Beraz, I eta I''aren distantziak positiboak edo negatiboak izango dira orientazioaren arabera. Eta F, kasu honetan, F negatibo izango da aurretan. Baina ganbila baldin bada, orduan, alde hauek hemen jartzen badugu gure objektua hemen egongo da, fokua eta zentrua, ez da oso zehatza, baina bueno, alde hau negatibo baita, positibo, eta positibo, negatibo. Vale, beraz, ikurrak beti izango dira berdinak, berdin zaigu izpilo aurra edo ganbile izan, baina S beti izango da negatibo. Zergatik, objektua beti jarriko dugulako eskerrean, baina irudia batzuetan eskerrean aterako zaigu, beste batzuetan eskuinean, beraz, grafikoki ikusi dugunez, batzuetan positibo izango da, beste batzuetan negatibo. Eta F, fokoa, negatibo izango da, edo foku distantzia negatibo izango da, aurretan, baina hemen ganbiletan ikusten dugunez, F, hau da F. Eta beraz, hau beti positibo izango da ganbiletan. Ados, bueno, ikurrak eta distantziak ikusi ondoren, ikusiko dugu, beraz, ekuazioa, eta ekuazioa hain zuzen, hau izango da. Bat zati S, gehi, bat zati S', berdin, bat zati F. Eta hau izango da ekuazio nagusia. Kontuan izan behar dugu, hemen S eta S' eta baita F, bakoitzak bere ikurra eraman behar duela. Beraz, gero beste bideo batean adibide bat egingo dugu, eta ikusiko da kasu bakoitzean nola aplikatzen ditugun ikurrak. Beti ikurrak aurreko hauetan ikusi ditugun moduan egon behar dira. Beti irizpide hauek erabiliko ditugu. Bueno, orduan, hauze izango litzateke izpiluen ekuazio nagusia, edo ekuazio orokorra. Honekin objektuaren posizioa zehaztuko dugu, eta hemen irudiaren. Eta F foku distantzia. Foku distantzia. Beste
aldagai bat edo beste ekuazio bat ikusi behar dugu, eta da handipenaren ekuazioa. Handipena objektua eta irudiaren arteko erlazioa adierazteko erabiltzen da, eta tamainoen arteko erlazioa adierazten digu handipenak, eta baita posizioen artekoak. Handipena, batzuetan A moduan ikusiko duzue gaztelaniaz aumento delako, baina euskaraz H handipena erabiliko dugu. Eta handipena ispiluen kasuan hauze izango da. I prima zati I. Eta hau baita izango da S prima zati S, baina ikur negatiboarekin. Handipena edo albo handipena ere ditzen dena. Hemen, jakina, objektua irudia baino txikiagoa baldin bada, handipena, hau txikiagoa baldin bada, handipena, baina handiago izango da. Handipena, bi bada, zer esan nahi du, irudia objektuaren bikoitza dela. Handipena 0,5 bada, orduan irudia objektuaren erdia dela. Eta posizioekin ere lotuta dago. Ze handipena eta dago lotuta tamainoekin, baina baita posizioekin. Kontuz ikurronekin, ez ahaztu ikur hori. Inolaz ere. Vale. Bueno, hauek dira ispilu esferikoen kasuan erabiliko ditugun ekuazioak matematikoki egiteko, orain arte bakarrik grafikoki egin duguna aurrera eramateko. Beste bideo batzuetan, adibideak agertuko dira, eta bai ispilu ganbilekin, baita ispilu aurrekin. Beraz, jarraitu lanean, eta ondo izan